Kaixo, Mikel Álvarez Sarregi naiz, Beasaindarra 1982 jaioa eta gaurkoan elkarrera etorria Euskalia aurkeztera. Eta zer da Euskalia? Euskalia da zientzia fikzioa, Euskalia da novela beltza, Euskalia da komedia, da ironia asko, eta da aventura. Eta horretarako, horixe, Euskalia sortu dut, da zer da Euskalia, 2000 eta 200 urte inguruan, 23. mendean, unibertsoko 14 galaxia ezagunak dominatuko dituen elkargoa. Jolastu nahi izan den liburu honekin, oso ondo pasatu dut idazten, eta tresna guzti horiek, aipatu izkitzen tresna guzti horiek erabili ditut, bestearen azalean jartzen jolasteko, mozorretara pixka bat jolasteko, eta besterik gara, gonbidatzen zaituztela irakurtzera, eta hementxe izango nazula loreak, zalantzak eta egurrak jasotzeko. Mila esker.